Crusader Kings ni senpai dez. Eta agurtena honekin, Japonian agurten honekin, azten gara gaurko saioa. Ez banabil txarto 20. saioa. 20. Japoniarrez ez banabil txarto dala astu zait, aterazit eta astu zait berriz. Bueno, berdin dau. Goratzen naiz saiatuko naiz esaten, baina berriz astu zait parkatu nire burbuin Alzheimer hori. Tolostarren kontra utzi genuen guda, Frantzia ikusten dudanez, bueno, Dax eta Orleansekoek laguntzen diote, guri Gaztela, baina Gaztela ez dakiz Demontre da bilen egiten, ez da zer Demontre edo non dagoen. Mi hijo Príncipe Vela ha solicitado unirse a los caballeros templarios a la lucha contra los infieles a pesar de que esta acción le deseará para siempre. Bueno, berdin du. Na, hau ez eta hemen. Nire adibidez. Bueno, beste egunean zuzeneko egin duen egunean beste egunean egin duen zuzen gauza batzuk komentatu nahi nituen, baina azkenean ez nituen komentatu zera, lagunekin jolasten nengoelako eta orduan azkenean hori, ez nuen komentatu. Baina, bueno, nabaitu duzuenez azken alde honetan ez nabil bideoak oso askoro igotzen, bale? Pizka bat erritma galdu dut nire erruagatik, nire nabil pizka bat kilikolo azken alde honetan, bale? Haitxoen, zer gabil esaten nahi tango. Bueno, hori, azken alde honetan nabitu duzuenez pizkat erritmoa galdu dut, nire errua dela eta esan komentatu nahi dut, zeren eta pizka bat Morales ez, nire izaera du pizkat jausita dago azken alde honetan, nire errua da, bale, hasi naiz, nabaritu dut hasi naizela azken alde honetan egin barrez dituan gauza batzuk egiten, edo hobeto esan da, kontrolatu egin behar ditu dela gauza batzuk egiten, ez nabilera kontrolatzen, eta orduan pizkat erritmoa apurtu dut, burbuina edo pizkat indartzeko eta aurrera eramateko. Bale, ez du esan nahi hau izango dela amaiera, vamos, ez da pentsatu bez, inondik inora, jarraituko dut, erritmo basuago batetan, bai, baina kagoen la puta, baina jarraitu egingo dut bideoak egiten, gauzak egiten, zuzenekoak egiten, eta bar, bale? Beraz, lasai. Mutila da? Tu nieto? Bale. Beraz, lasai, hemen jarraituko dudala, al pie del cañón esaten dena. Orain begiak ditut jarrita aratuztetan, prestatzen ari naizela bizitzako lehenengo cosplaya, eta ondo prestatzen ari naiz, osea, eskatu dut, nago, hartu izkidate, nik ez dakit egiten, nik ez dakit josten, bale? Orduan, eskatu egin ditut neurriak eta abar, osea, hartu izkidate neurriak eta abar egiteko. Orduan hor daukat pizka bat begirada jarrita alde batetik. Zer gehiago... Gaztela ez dakitala zergatik ez nagoela laguntzen. Ez dauka semerik eskontzeko, ke putada. Zer gehiago, ba ezakit. Pizkat ere begiak jarrita
Esango dute, zete da orain ateratzen izena. Joe, Total War berrian, aterako dela 3-4 hilabete barru, bakizuen ez? Total Warreko, Warhammerreko Total War horretan ere begia jarrita ja da gogoekin. Baita ere, zer gehiago? Hori, nahitu dudala azkenengo aldi honetan, asko gustoko dituzuela hilten ari naizen zuzenekoak, Lola, zer gehiago ez dakit. Lola, pues, eta lakoak, ez? Lola, Hearthstone, eta barrekoak orduan. Baten bat gehiago nahi badituzue, komentatu, utzi komentarioetan, eta egingo ditut saio gehiago, zuzeneko gehiago, beraz, beldur gabe. Lagunok, horretarako gaude, eta Nafarra erresuma ez galtzeko, porque galtzekotan, jenez irabazi baldigu pare bat burruka, edo zozer, 11.000 soldadu. Osea, non dago Gaztela maitea, hor dabil. 8.000. Beraz horiek zituen 8.000 soldaduak. Torriko gara ona. Que se pudra. Que se pudra. Y que no se queje. Uf, 3.000 galdu ditu, Pase horretan. Txotx alde hortik. Akabatuta gaude. Kauen txotx. Ja, logra el reino de Navarra, hori da ez duguna nahi, osea, hor dago. Eta Gaztela ez du eso lortuko, bez, osea. Palizón. Buah, ez dakit nola gintxo. Eta dirua sordugu abela, zaie, pentsatu behar dago. Ezin dugu templarioi dirua eskatu. Nora egin dezakegu hau. Gaztelo galdu ditu pilo bat tropa, hori puta dautza izan da. Aragoi, lagun. Ezin dut. Ezin dut gaitu jendea. Aia nola baizten dudan hau. Aragoi, frantzesen gandik. Nafarroa galtzen dago eta hori. Zenbat lopa ditugu? 4.000.
Ten bagara, holan. Zebez, hemendik ezebez. Hemen. Ez que, harinago da, hau. Vale. Zetuko gara topa guztiak batzen. Mia soldadu dira, ez dira gutxi, por cierto. Ez dira gutxi, kuenkara denak. Berez lortu dezakegu, irabaztea, baina kostatuko zaigu. Tan beste beleun, txasontxa kanpora. Zuekona. Epa, zuekona. Atxintxiketan. Esteko gula denbora askorik eta. Beste, 1300 gaztela hortik. Tengo beste gota mazortzi. Beste beleun, 1300 iaia, itxasuntxan kenduko ditugu. Bai, badakit. Diru pizkat badekogu baita be, hori izan daiteke abantai benetan onda momentu batetan. Zenario batzuk lortzea. Iaia 3000. Iaia 3000 soldadu dira eta horrekin lortzen dugun gutxi gora bera, zer egiten. Dira 5000 bat soldadu, 6000 eta piku. Eskat berdin duago egongo da gauza, 6000, 6000, behitu, 6000 inguru, 8000. Tontamentien batu ditugu tropa desenteak. Venga, eta orain erazora, eta olan gaztelarekin dira 8600 Seguneko abantai bat izango dute, ez dela asko. Lortzen dugun itur datozte. Animo gaztela. Irabazten gaituzte. Me cago en la leche. Nahi hau ditut kentzea bai. Cago en la. Bueno, 6000 daude. Puh. Nik matxinada bat izaten ari dira, podemos llamar a los aliados. Aragón, venga, mesedes, izango litzateke la hostia. Buah, ondo. Aragoiren 3000 soldadu... 3000 soldadu gehiago primeran etorriko dira. Kabrioen kontra. Ja, baina Aragoi saltuta dago este duda batetan baietz, bai. Me cago en la hostia. Bueno, 1500 soldadu ja, saietuko gara tropa batzuk gehiago mantentzen, bez lehen baino gehiago. Ea zer lortzen dugun. Iaia galduta dekogu dana, ez pentsa. 6500 soldadu batzen zaizkie.
Realitatea bai, baina ezin dute zer egin frantsesen kontra. Mila behatxirun soldadu, satuko gara bizkat batzuk gehiago aguantatzen horien dekogula hor abantailtxo hori, direla 6.000 bakarrik. Eta hori dugu 11.000 soldadu arte, hemen kriston paliz emango die. Aragoi eta pixakoek. Zeimila. Ondo da gauza. 6.600. Aguanta una fara erresuma maite hori. Resistentzia. Egin behar dugu hemen. Zazpimila laureun. Eta 6.800 totalean. Guztiak ona. Eta zuek be ona. Zuek be ona. Azkenengo erresistentzia zarete da. Hau galduta akabo dana. Behar bada, hemen bukatuko da, Ojito. 20. saioa ez bana itzati, txarto. Ni jungo dorrelako zozo izan zitekeen 20, japoniaz ez. Ez dut oso ondo gogoratzen. Hor dator gaztela. Ja hor ikusten nahi du gure azkenengo resistentzia. Nafar erresumaren naia da hau. Tedeun bate egingo dugu hemen ostean. Kantak entzungo dira irabaz. Lasai. 6.800 tropa daude hor, eta gu 8.000, eta horrein falta dira batzuk, heltzea. Zango ditugu tontamentien horrengoain bain. Zeme bati, jaio da, ez dakit noren esan den, ez naiz fijatu. Horrein bai, horrein gure izango da irabaz partida hau, gu da hau. 10.000 soldadu batu gara ja da, ditu ze ondo. Bueno, este mila, bueno, eta guk 10.000, orain bai. Hau da azkenengoa, burruka hogatzen badugu. Vale, ez da inor joan guda honetatik, vale, ondo. En armas. Guta galtzen badugu, akabo. Hor sartu da Aragoi. Salbatu gaitu orain txabertan Aragoi. Aragoi salbatu gaitu bizitza orain txabertan. Aragoiren grazia izan da orain txabertan. Heredero al trono. Zenbat urte? 0. Vale, eskondoko dugu ja da. A ver. Tomando, bate galduta. Flandes, beitu Flandesen.
primeran. Hau izan da, Aragoiren graziagatik salbatu gara nintxe bertan. Eta hor beste 2000 soldadu. Katuko ditugu gara nintxe bertan. Hora errebolta bat dekote. Gure Nafarra erresuma baite askatuko dugu oraintxe bertan. Lehen bailen. Nako meadeko gulaia da. Mesedez. Entlopak batzen dabil. Berba da, honetan kontzentratuko gara. Oraindik ez ditugula danak gurekin. Hauek ona, eta listo, ez daude gehiago. Beldu naiz etor daiteken hortik atzetik. Beldur naz. Hogeigarren saioa danez, ez bana biltzarto. Piskat luzeago egingo dut, holan, berezia. Piskat ezberdina egiteko piskat luzeago. Alain ikusten dugun nola dukatzen duen Tolosako guda guztia. Bueno, baita ere hori. Desberdin, edo egiteagatik piskatxo bat. Horren dirua dugularik. Nor dau? Bueno. Bueno, liatu dugu dan oraintxe bertan hemen. Hauek eta besteak. Vale, gaztela launduko gaitu argi eta garbi, eta Aragoi ezin dau, vale. Gaztelarekin bakarrik be, ja nahiko txo da. Ber nola egiten dugun, La paz, tu causa es justa, por favor. Venga, va. Sacro Imperio romatarla laguntzen bagaitu. Buah. Tonek be, venga, primeran. Sacro Imperio eta ez da laguntzen bagaituzte, buah. Inoiz baino horrezago. Desagertu dira reklamazioak, bueno, berdin du. Berdin du, aurrera egingo ditugu berriz eta listo. 300 diru. Eta sartu dira almohare bidea, klaro. Sankro Imperiar saltuta almohare bidea saltu dira arditik. Meika, huela. Hain guazaien bila, 1400 eskasi direla. Baskatu nahian nabil. Sakon Imperio atlopak batzen dabil, beraz, ondo, jongo gara hauen bila. Bikoizten dizkiogu tlopak, beraz, ondo. Hori, ondo teleko zaigu eta. Hauen kontlagu bakarrik ezin dugu egin, argi izan. Pioa dira. Amordo. Bai, dirutxo ondo teleko zaigu. Ongi, tlopak akatuta. Eta hemen ditugu beste 1000 eta piko ateratzeko.
Hor dator Sakro Imperioa, 2000 soldadu. Ah, 2000arekin ez dugu zer egiten, jode. Ama 2000, bueno! Ama 5000, bueno! Ez digute jarretzen, bale. Nahi jakin nahi nuena jarretzen bat ziguten edo ez. Ue! Hile egin da! Hile egin zaigu erregea, pero si ha durado 4 asaltos. Gutxena esan bat dauka. Hostia. Semeak izatera, bai. Osea, gure estirpea aurrera eraman behar da, Hostia, burruka hau oso epikoa izango da, Tuko gara hauek akatzen. Ongi. Jo, eske 2000 soldadu, txo. Basa dituztegu. Anatolia. Ondo. Torreko zabeten nirekin Sacro Romatar Imperioa. Bai, ez da. Ekin zatozte bat. Piskat orain desestatu dugula. Murriztu egin dugula, hobeto esan da. Gara pizkate almohara bidak pipa egitera. Los campesinos no me preocupa. Aditut larrialdi serioagoak. Oh, Frantzia! Frantziare. Eta estekin bake egin dugu. Oh! Ze ondo, ze polita. Vale, ondo. Urdun dago, emaztea. Eta jenbila, eta orain kapellan bat behar du. Basugera, adibidez. Honi ba. Animor Sacro Romatar Imperioa. Papadoa, neko txorto dabil, Hor datozte. Ez utxe hemen bakarrik. Baka. El gobierno en el Reino de Navarra. Puto pelota. Ongi. Ecovía. Córdobara. Nik hori ezin dut asko egin. Ez armada txiki honekin gutxienez besteak etortzen badira, bai, izan naiteke, baina...
Estela ez. Guazen laguntzera. Batzu gehiago beti laguntzen dutela asko. Eta frantzesek hortik dabiltzate, jipoitzen, ondo. Hau askatzera guaz. Adibidez. Estefania. Izen egokiero ditzazet behitu, zer esaten dizudan. Eta eskonduko dugu, matil linealean, edad... Behitu. Sacro Imperioreko... Era matrilinea, osea... Azpigarren semea da, esaten nuen neu, oso arraroa zala. Esaten nuen neu, arrara eruditzen zitzaidala. Harenik ezin dugu. Ja que Frantzia eta Sacro Imperiora galtzen digutela, behartuko diegu gure nahiak betetzera. Gutxienez. Egin dutenagatik ordain dezatela. Gure resuma maite honen izenean. Ondo, baina laguntza eskaingarria da, eskaintzekoa da. Ja, ikusten nuen hor, ja ez jakintasunan nola egin. Bi erregi galde ditu hor batean, erregin bat eta errege bat. Ez dakit nola. Denbora oso gutxian. Ondara hasi dugu. Ongi. Nagoelilla. Paseotxo bat emon hor lasaitasunez. Bai, ona hartuta. Eta oia, unean dago, hacer la paz, hacer cumplir. Primera. Eta zaigu beste hau. Ja, alde batetik dirua itzul dezakegu eta kaka hori kendu. Eta oraindik dirua soberan dekogu gauzak egiteko, adibidez hemen ezin dugu zer eraikin, bale. Ea lortzen dugun oneri gauza berbera egitea eta dirua irabazten dugun. Eta diru horrekin 6 bakarrik. Ona. Zurek, ona. Toledotik ona joango da eta gero ona etorriko gara. Ongi. Soldadu bakarra, Llanero solitario. Da hau. Lortuko dute hartzea, baina, bueno, berdin dago. Lasaitasunez.
Conde Gustaf, Empuriez. Hau ez da ez Taragoiren, hau da, aparteko lurraldetxo bat. Ea morabidea pizka bat indarra galtzen duten eta sartuar garen Afrikatik. Gauzak, garatzen, Espainiatak galtzen zaiguna konkistatzera eta gero berago. Txibir romano lortzea, garrantzitsua da niretzat. Txibir romano delako. Baina, bestea be... Listo. Orain ona. 1001 soldaduen bila. Epa, geldiri dut eta. Eta honekin ja gudau bukatzerakoan edo, igual utziko dugu hemendik, Zer, mayordomo. Tiene un título. Adibidez. Berdin zaion ezein, momentuz mayordomo bilakatuko dugu. Ondondo. Gabilondo. Ongi, orain hauen bila. Armada hauek amaitu behar ditugu akatzen. Estar bizitza ezinezko egingo digute. Ongi doa dena, Eko ongi. Kora, ona etorten, zeion horiek akatzen. Katu behar ditugu eta ahalik eta lehen bailen. Bale. Hendik ez duen hartuko. Hemen sartuko gara, adibidez. Onda piko diru batik be, ez du asko merezi, baina, bueno. Bueno, sartuko gara. Neko laro gehiango hasira gazten. Kapellan. Baseu. Konfidantzako azalata. Noko 82an irabazten. 86an. Zatuko gara hauetako baten bat hartzen, eta holan. Nik ez duen hartuko, me kauen dio. Guazen, 500 soldadu egin bihar, 98an. No, 1200 soldadu gehiago hor. En flankeo. Bai.
Albotik kolpatzearena da beti taktika oso ona. Normandian, paratxuteak bota zirenean, egiten zutena zen, eskuadra bat mantendu, eta besteak flankeatu, besten posizioetan albotik jipoitu. Izen orokorrean eletzen zuten estrategia. Batu ziren erarte, eta bar, eta bar. Bueno, orain zer oraintuko duzu? Oraindik ez? Meka, dia. Mira, laureun soldadu gehiago. Hauek akatuta ja. Osa nahien bila, ondo. Gabilondo nuke unean, badago. Orain bai. Listo. Zirendariru eta soli. Bueno, ez dago txarto. Ba, besterik gabe, abizten agurko saioa, 20garrena. Saiogo berezial, pizkar luzitzagoa, baina bueno, espero zuen guzteko izan bozek badak izan martu zuen, eta esterik gabe, urren horretan lehundago zaindu. Agur!